Nahi akinkoz, esa edad, Wikipedia, biografía, Instagram, inkus dezagun. Oro el mejor año, líder, oso pozik nago lortzen ari naizen emaitzekin noski, normala. Titular gehiago, zaila da mendiak zenbateko asetasuna ematen didan azaltzea. Lasai irudietan argi ikusten da. Mendian eskutaketan jolasten, mendian korrika, mendian hotza pasatzen, eta mendian eskiatzen. Hori bai, beste batzuetan besaulkian ere gustura. Bideoetan bere burua orkesten. Nahi akinkoz ez naiz, mendi eskiatzaia eta hobi bidez. Hemen ere bai, baina ingelesez. I'm Nahia Ginkozes, ski mountainer. Eta bere txapela, babesten. Eman egurra eskiei, Nahia.